Jose Barrio Nuevo PSOErekin Espainiako barne ministroa izan zenari, eta segundo, Mareiren bahiketarengatik kondenaturikoa eginiko elkarrizketa argitaratu zuen atzo Madrilgo El País egunkariak. Horretan, Barrio Nuevok onartu du gerra zikinean jokaturiko papera eta inoiz ikertu eta epaitu gabeko kasu baten gaineko informazioa ere eman zuen. Jose Mari Larretxea errefuxiatu hernaniarra baitzeko aleginaren gainekoa hain zuzen eta bere gain hartu zuen errefuxiatua baitzeko agindu izan. 1988an, segundo Mareiren baiketagatik ezarri zioten 10 urteko zigorretatik 3 hilabete baino zituen bete Barrio Nuevok. Aurrena, PSOE bere alderdiko buruzagien txaloak jaso zituen Rafael Bera estatu idazkariarekin batera kartzelara sartu zenean, eta ondoren PPren gobernuak indultatu egin zuen. Larretxea 1984tik erbesteratua Kuban hil zen 1986an. Entzun ditzagun Barrio Nuevoren adierazpenak. Y lo llegaron a coger, pero era un tipo tan grande que no cabía en el maletero del coche. Y como se resistió y tal, llegaron los gendarmes o la policía francesa y desbarataron el asunto. Entonces yo ese lo asumí y dije que lo había mandado yo y no hubo ninguna repercusión, ni la audiencia habló. ¿Y eso era guerra sucia o no? Eso es. Y le sueltan al 9º día, lo ponen en el otro lado de la muga, como dicen ellos, y le dicen corre para adelante y da gracias a Dios si existe. Los etarras decían, ellos, que era una guerra. Era una guerra. Yo no puedo actuar contra los que están disparando desde mi trinchera, aunque hagan algún disparo. Gabon, ministro Ohiaren hitzek erreakzio zaparrada eragin dute azken orduotan. Besteak beste, Espainiako estatu terrorismoaren biktimak biltzen dituen Egiari Zor fundazioak salatu du Espainiako estatuak eginiko edo babesturiko indarkeriak ez duela ekarri espetxe zigorrik egileentzat. Hala, Galen biktimek minduta irakurriko zituzten Barrio Nuevoren adierazpenak. Estatuak oraindik onartu ez dituen biktima horiek berak eragindakoak hain zuzen. Guk Ane Muguruzarekin egin dugu konexioa eguerdian entzun. Guretzako ez da ezer berria, aspalditik dakigun zerbait da, eta harritzen hau oraindik ez, gaur egun oraindik badaudela batzuk, asaldatu egiten direnak halako deklarazioak entzuten, eta guk hamarkadak daramatzagu esaten, nortzu ziren gure seniden heriotzen erantzuleak, eta harritu egiten hau ez, orain bapateko asaldura agertzea, eta beste kasu batzuetan isiltasuna ez, impunitate hori. Fernando Grande Marlask Espainiako gobernuko barne ministroak Galen ekintza terroristak gaitzetsi ditu eta esan du horren harira Jose Barrio Nuevoren adierazpenak oso larriak direla. Eneko Andueza PSren idazkari nagusiarentzat onartezinak dira ministro Ohiaren adierazpenak. Izan ere, gerra zikina onartu zuen. Komunikabideei helarazitako ohar batean, buru sozialistak adierazi du Barrio Nuevoren adierazpenek oso gertakari larriak eta nazkagarriak justifikatu nahi dituztela, demokraziaren eta zuzenbide estatuaren aurka egiten dutenak. Adierazpen onartezinak dira. Demokraziaren eta zuzenbide estatuaren aurkako gertakari larriak eta nazkagarriak justifikatu nahi dituztenak. Bidegabeak dira, biktimei min ematen dietelako, eta gainera izugarri sufritu duen gizarte baten aurkadoaz. Justiziak erabaki beharko du, orain erantzunkizunik badagoen. Galen jarduera terroristek Euskadiko Alderdi Sozialisten gaitzespen irmoa izango dute beti. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen zirriborroak euskararen inguruan barne biltzen duenarekin kezka agertu du Euskalgintzaren Kontseiluak. Ekimenak dio legearen aurreproiektuak ez duela argi zehazten zein izango den etorkizuneko hezkuntza eredua. Bada Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusia izan dugu gurean gaur gonbidatu nagusi gisa eta alaxe aritu da gurako luketen ereduaz. Ikasle guztiei edozein jatorri dutela, edozein baldintza soziolinguistikoetan bizi direla eta bar, ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean lortu behar dutela B2 gaitasuna euskara. Egia da, Jaurlaritzak aurkeztu duen lege zirriborroan hori jasotzen dela, baina ez du zehazten zein izan behar duen bideak. Eta gure ustez hor dago benetako gakoa. Horrexegatik, azkeneko hamarkadetan gure ikastetxeetatik
Aur euskaldun eleaniztunak atera dira, hori evidentzia da, eta ikusi da zein den arrakastan dien duen eredua. Eta hori da euskara ikas eta irakas hizkuntza duen eredua. Izan ere eskatu dute eskola publikoa izateko sistemaren benetako ardatza. Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformak deituta manifestazio jendetsua egin zuten larun batean Bilbon, eta bertan galde egin zuten guztiz aldatzea Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeak hartu duen norabidea. Eskola publikoa indartzeko eskatzea eta Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeari ezezkoa ematea. Bisede nagusi horiekin milaka herritarrek bat egin zuten Euskal Eskola Publikoa Zarro taldeak Bilbon antolatu zuen manifestazioarekin. Ikasleen sindikatuek, familien eta irakasleen elkarteek eta LAB, Steilas, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek osatzen dute plataforma, eta hezkuntza lege berrien eskola publikoa hezkuntza sistemaren benetako ardatz gisa hartzen ez dela uste dute. Hortik protesta salatu dutenez, legearen aurreproiektua privatizatzailea da. Ez du segregazioaren arazoekin amaitzen, adoktrinamendua onartzen du eta euskararen normalizazioan atzera pausua dakar. Bestaldetik, soldaten bilakaera Hego Euskal Herrian pobretzea eta prekarietate izeneko txostena aurkeztu du ELA sindikatuak. Bertan, soldaten bilakaera aztertu du eta ondorioztatu du soldatak 13.968 euroko galera metatua izan duela 2008tik. Horrez gain, sindikatuak azaleratu duenez, soldaten erosahalmena txikiagotzen ari da eta aldiz, produktibitatea handitzen. Horrela, ELAk salatu du patronalek irabaziak eskutatzen dituztela Maria Txibite Nafarroako lehendakariaren eta Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren gobernuen babesarekin. Mitxel Lakuntza, ELAko idazkari nagusia. Eta KPIa igotzea nahi ez dutenak, zer da nahi dutena? Etekinak handitzea. Ez dago beste sekreturik. Gaur egun soldatak ez igotzea da, etekinen alde egitea. Enpresa zehatz batzuen etekinen alde egitea. Eta gaur egun horregatik, prekaritateari buruz hitz egiten dugunean ere, soldati buruz hitz egiten ari gara batez ere. Eta egungo egoera honetan, KPI-ren defensa, KPI-ren igoera ezin da inolaz ere erlatibizatu. Tubacexeko langileek 2021 batean egindako 7 hilabeteko grebaren protestako batean atxilotutako behargin bat epaituko dute. Gaurtik aurrera Gasteizen fiskaltzak 15 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du Aintzane Mendiarentzat. Agintaritzaren kontrako atentatua egitea leporatzen diote eta ertzain bati bularrean ukabilkada bat ematea egotzi. LAB sindikatuak salatu du muntai poliziala dela eta elkarretaratzea deitu du langileari elkartasuna adierazteko. Gaurko egunean, astelenean, Gasteizko Justizia auzitegiaren aurrean han izan da Hamaika Telebista. Alde batetik, kontzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala. Dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzeagatik. Bestaldetik baita ere zentzu honetan Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. COP27 klima larrialdiari buruzko biltzarra abian da Egipton erronka askorekin. Aurretik gaur eta bihar munduko agintarien goi-bilera egingo dute 120 estatuburu eta gobernuburuaren parte hartzearekin. Lehen aldiz, herrialde pobreenak konpentsatzeko aukera sartu dute gai zerrendan. COP27ren irekiera ekitaldian datu adierazgarri bat ere plazaratu du munduko meteorologia erakundeak. Azken 8 urteak historiako beroenak izan direla, klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari direla ohartarazi du erakundeak. Itsasmailaren igoera bizkortzen ari da, munduko bataz besteko tenperatura igotzen, Europako glaziarren urtzeak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte Sarm eta Seinen azaroaren 18ra arte. Nabarmentzekoa bestalde ez direla izango ez Txina, ez India, ez da Errusia ere, baina bertaratuko direnek
bitariko bilerak egiteko ere baliatuko dute aukera. Gaur bildu dira esaterako Emmanuel Macron Frantziako presidentea eta Rishi Sunak, Erresuma Batuko lehen ministro berria. Eta gurera bueltan, kultur arloan, bere zigilua jarri zion Sustraikolinak larun batean Irungo Fikoba erakustazokan jokatu zen saioari. Bere estiloan aritu zen ariketa denetan aldiro ale bikainak utzi. 710 punturekin nagusitu zen 6 bertsolarien artean, horren bestez, emandako erakustaldiaren ordainetan, zuzenean sailkatu da final aurrekoen hurrengo itzulira. Baionako saioan kantatuko du azaroaren 26an. Jose Barrio Nuevo Espainiako barne ministroiaren hitzak entzun ditugu, naiz eta Barrio Nuevo zigortu zuen Espainiako Auzitegi Nazionalaren sententziak gauza bera ez esan. 10 urteko kartzela zigorra ezarri zioten Maireiren baiketarengatik, baita Rafael Bera segurtasun idazkari izandakoari ere 3 hilabete soilik pasatu zituen kartzelan, Jose Maria Aznarren gobernuak indultu eman baitzion. Barrio Nuevok gerra zikina antolatu zuela aitortu du eta horretan besteak beste Jose Maria Larretxea eta politiko militarreko kidea baitzeko agindu zuela adierazi du. Espero zenez, adierazpenok gaitzespen oldea eragin dute, esaterako hitzon aurrean humiliazioa bakarrik senti daitekela esan du Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako eledunak. Halaber, halako adierazpenak salatzea eta isilik ez geratzea ezinbestekotzat jo du. Barrio Nuevok esan dituen gauzak eta Barrio Nuevok esandakoak erabiltzeko erabili duen tonoa oso mingarria dela biktimentzat. Bereziki garrantzitsua iruditu zait, etaren biktima izan direnek honen aurrean agertu duten kritika eta kontrako jarrera. Baita ere, Rafaela Romero diputatu Gipuzkoar sozialistak egin dituen adierazpenak. Barrio Nuevo ministro izan zen bitartean, berak aurrela esaten du, jakitun zela gertatzen ari zenaz, adierazten du baita ere, modu batera edo bestera, gobernu Espainiarrak erabaki zuela indarkeria honi aurre egitea Frantziako gobernuak estutu zuenean. Eta beraz, alde horretatik oraindik onartezinagoa da. Hain zuzen ere, Barrio Nuevoren hitzak atera diren bezain pronto hasi dira politikaren arloko pertsonen eta biktimen elkarteen erreakzioak eta iritziak ateratzen aritik. EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik Twitterren azpimarratu duenez, Barrio Nuevok Marei askatzea agindu bazuen, hori izan zen Larretxea baitzea eta gainerakoak Galen izenean hiltzea ere agindu zuelako. Horrez gain, EH Bilduk eskatu du Espainiako Kongresuan Jose Barrio Nuevok agerraldia egitea. Espainiako gobernuak adierazpen horien inguruan duen iritzia jakin asmoz, Felix Bolañosen agerraldia ere eskatu dute. Era berean, Jone Belarra Podemoseko idazkari nagusi eta eskubide sozialen eta 2030 agendarako ministroak nabarmendu du, inork ez dukeela ezein tribunaletatik estatu terrorismoa normaltzat jo behar. Egiari Zor Fundazioak gatazkaren testuinguruan aplikatutako justizia ereduaren desoreka kritikatu du eta Fernando Buesa Fundazioak esan du onartezina eta iraingarria dela etaren aurkako gerra zikin herrialde demokratiko batean defendatzea. Ordea, Maria Jauregik etak 2000 urtean hildako Juan Mari Jauregiren alabak PSOEri eta Pedro Sánchezi eskatu die hitz egin dezatela honetaz eta Iñaki Garzia Arrizabalagak Komando Autonomo Antikapitalistek 1980 Donostian baitu eta hil zuten Juan Manuel García Corderoren semea gogorarazi du zure senide baten hilketa justifikatuta zegoela irakurtzea eraizgarria dela. Egia, justizia, erreparazioa eta memoria eskatu ditu Galen biktimentzat. Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Hainbat eragilerekin sinatutako batuz aldatu dinamika izan du hizpide eta nabarmendu du Euskalgintzaz haragoko hainbat eragilerekin eduki zehatzetan oinarritutako argazkia
lortu dutela adostasun horrek bi elementu nagusi dituela azpimarratu du. Ezagutzaren unibertsalizazioa eta euskararen erabilera erosorako espazioak sortzea entzun. Ekimen hau pandemia bete-betean hasi genuen, baldintza majurretan. Euskaraldiak erakutsi du posible dela adostasun soziopolitikoak lortzea hizkuntza normalizazioaren alde sozialean. Gurasunak eta izan zen, eta alde politikoan posible litzateke adostasunak eraikitzea, hortik etorri zen iaz ekainan kursalen aurkeztu genuen dokumentua, batu zaldatu. Eta zein da dokumentu horren balioa edukia, helburu berritua jartzen dizkiogulago hizkuntzaren normazio prozesuari, hizkuntza politiken norabidea markatzen dugulako, baina ere garrantzitsuagoa. Nor dago horren guztiaren atzean? Horren guztiaren atzean dago ez euskalgintza. Euskalgintza bai, noski, baina askotariko eragilea, mundu sindikalekoak, kooperatibokoak, gazteak, LGTBI mugimendua, abokatuak, ekonomilariak, farmazilariak, erizainak, ikerketa guneak, alegia lortu dugu, euskalgintza zaratago, eragile anitzekin adostasuna edukietan, hau ez delako argazki bat, eduki zehatzetan oinarriotako argazkia. Barkatu, oinarriotako programera. Bai, edukiak aipatu dituzu izan ere lehentasunak ere finkatu zenituzten hizkuntza politiketan, zenolako lehentasunak dira? Bi nagusi, bat, ezagutza unibertsalizazioa. Lortu behar dugu, herritar guztiek euskara ezagutu dezaten. Badakigu lehenengo urratsa izango dela ulermenaren unibertsalizazioa. Baina lortu behar dugu, alegia, benetan euskara berreskuratuko bada, herritar guztiek izan behar dute euskara ezagutza. Hortaz, hizkuntza politikek orkondorantz hartu behar dute, eta hor kokatzen da, lehen aipatu dugun hezkuntzarena. Alegia, gu nahi badugu, belaunaldi berri euskalduanak izan daitezen, hezkuntzak bere ekarpena egin behar du. Eta beste eremua da, erabilera erosorako espazioak behar direla. Alegia, euskaldunak ez duela bere burua bigarren mailatzotarik ikusi behar, euskara erabili nahi badu edozein espaziotan. Eta horrexegatik egon behar dugu denbora guztian orekak. Hiztunak sortu, baina espazioa sortu. Hiztunekin bakarrik hori uste izan dela akatsa, pentsatzen genuen hiztunekin lortuko genuela herri euskalduntzea. Eta ez, hiztun horiek azkenean espadakate euskara erabiltzeko espaziorik, azkenean beste hizkuntza hegemonikora, gaztelaniara edo frantsesera joko dute. Gehitu du funtzionario edo langile gaiek erakutsi behar dutela lan horien funtzioak betetzeko euskarazko ezagutza egokia daukatela eta dio tituluen sistema gainditzeko proposamena luzatu dutela justuagoa. Langileei eskatu behar zaiela dagozkien funtzioak euskaraz betetzeko gaitasuna erakutsi dezatela, hain zuzen ere. Euskaraldia ariketa bezala, tani hori lotuko natzaio, bezala euskaraldiarekin esortzen da zera guztia, baina ariketa bezala, ariketa oso interesgarria da. Ariketa oso interesgarria da, badelako ahalduntzea ariketa bat. Ez da, hor, nok bere jarrera hartzen du, hau bizi, belarri prez, oain ere ariguneak baditugu, espazio, balen aipatu dugu, espazio erosoak euskaraz bizitzeko. Orduan, nik uste dut, euskaraldia funtzio garrantzitsua betetzen duela, eta espero dezagun oraingoan ere arrakastu batzua izatea, euskaldunok ere berriz ere aktibo bihurtzea, baina gogora dezagun badagola Barkamena eskatu behar dizuegu, hori etzelako kortea, orain badaukagu. Langile gai horrek edo funtzionario gai horrek, zer esortan normalean dira plazak lortzeko, bere gaitasunak, alegia hizkuntza gaitasunak erakutsi behar ditu. Nik uste dut, tituluen sistema balio izan du, baina nik uste dut horia gainditu behar dela. Alegia, beste disiplinetan bezalase, irakasleei eskatzen zaie unitate didaktiko bat egitea. Alegia, langilei eskatu behar zaie, dagozkien funtzioetan, gaitasuna dakatela, funtzioiek euskaraz betetzeko, horrek ekarriko baduia tituluekin abaitzea, dozun gezakagu esan dute azkenean, titulua da momentu zehatz batean, ez dakigu noiz, zaiteko orain dela 20 urte, zuk momentu zehatz batean hizkuntza gaitasun bat erakutsi zenuen. Hori da titulu batek egiaztatzen duena. Ez gehiago, ez gutxiago. Gure ustez zein da bidea? Gure ustez bidea da, zuk administraziora lanera joan behar duzunean, momentu horretan egiaztatu behar duzu ea lan horien funtzioak betetzeko euskarazko ezagutza egokia daukasun.
Hor badago aldea, gu proposatzen duguna, eta orain, ezalta dagoen sistemarekin, baina askoz ere justuagoa iruditzen zaigu. Eta askotan esaten da, azterketen kontua, ken dezagun azterketena, alegia euskarazko azterketa eta ados, joan gaitezen gaitasunetara, baina administrazioak behar du momentu horretan zein den langilearen gaitasuna, ez duela 20 urte zein hizkuntza gaitasun zuen. Euskaraldia ariketa interesgarritzat jo du Euskal Ahalduntze ariketa bat delako, baina azpimarratu du Euskal Herrian herritar ugari dagoela ez dena ez aho bizi eta ez belarri prest, eta di horregatik hitz egiten dutela ezagutzaren unibertsalizazioaz. Euskaraldia ariketa bezala, tani hori lotuko nazaio, bezala Euskaraldiarekin esortzen da zera guztia, baina ariketa bezala, ariketa oso interesgarria da. Ariketa oso interesgarria da, badelako ahalduntze ariketa bat. Ez da hor, nok bere jarrera hartzen du, aho bizi, belarri prest, oain ere ariguneak baditugu, espazio, nahi patu dugu, espazio erosoak euskaraz bizitzeko. Orduan, nik uste dut, Euskaraldia funtzio garrantzitsua betetzen duela, eta espero dezagun oraingoan ere arrakastu batzua izatea, euskaldunok ere berriz ere aktibo bihurtzea, baina gogora dezagun badagola gure herrian oraindik 100.000 herritar non ez diren ez aho bizi ez belarri prest. Eta herritar horiek ere ekarri behar dira. Horrexegatik hitz egiten dugu ezagutzaren unibertsalizazioaz. Azkenaldian epaitegiek herritarren hizkuntza eskubidei buruz hartu dituzten erabakiak izan ditu hizpide eta nabarmendu du botere judizialaren oldarraldia dagoela horren atzean. Botere judizialak nahi du Espainiako estatuko legediaren irakurketa aldatzea, baina beti ere hizkuntza gutxituetako herritarren eskubideen kontra. Kokatu behar dugu oldarraldi judizial batean, alegia botere judizialen oldarraldia. Erabakia ez dira bapatean epaile batek edo magistratu batek ala erabakitzen delako. Bat, askatasun osoa duelako alakoak egiteko, hori lehenengoa, epaileek eta magistratuek badakite, alako astakeriak egindere inok ez dira kargurik hartuko. Orduan, alde batetik badakagori, eta gero hau kokatzen daia irakurketa politikoago batean. Eta zer da irakurketa politikoagoa? Botere judizialak nahi duela, Espainiako estatuan, gaur egungo araudiaren irakurketa berri bat egin. Espainiako estatuan badago ezarrita ofizialtasuna baditu ondorio batzuk, eta bar. Beregi zer egin nahi dute? Beregi nahi dute jurisprudentziaren bidez, epaiaren bidez, irakurketa hori guztia aldatu. Baina beti ere, hizkuntza gutxituetako herritarren eskubideen kontra. Alegia, oso gauza gogorrak ari dira gertatzen. Epaile bat erabakitzen ari da Katalunian ea gaztelaniak ze portzentaje hartu behar duen, pedagogoak bailira. Gurean epaile batek esaten zuen ea Irunen zein udaltzainek jakin behar duen euskera, ala ez. Beste epaile batek esaten zuen herritar bat salbuetsi behar zela euskara jakitetik euskera zaila delako. Eta baina azkena, bada munduan oinarrizko eskubide bat. Eta oinarrizko eskubidea da antroponimorako eskubidea, alegia zure izena hautatzeko eskubidea. Alegia, honek apurtzen ditu oinarrizko eskubideen printzipio guztiak. Eta gure kasuan, epaile batek erabakitzen du pertsona batek ze izen izan behar duen. Lerroburu hori oso larria da, baina esan bezala gu ez gaitu harritzen, hau kokatzen delako botere judizialari eman zaion askatasun horrekin halako erabakiak hartzeko. Gai zadatuta berriz, aipatu dugu lerroburuetan, Hego Euskal Herriko soldaten garapenaren inguruan, osatutako txostena aurkeztu du goizonetan ELA sindikatuak. Txostenean, besteak beste, azken urteotako soldaten igoera eskasean eta langileen erosalmenaren galeran egoten da azpimarra. Soldatak erosalmena galtzen ari direla azkenengo urtetan. Eta 2008tik aurrera erosalmenaren galera eman dela soldatetan herri honetan. Pobretze fase batean gaudela esaten dugu,
baina pobretze fase hori ez da denentzako. Pobretze fase hori langile klasearentzat ematen ari da. Eta langile klasearen barruan, pobretze hori areagotu da langile prekario honetan. Bada garaia logika kapitalistatik ateratzeko, logika kapitalistak soilik eraman gaitu errenta handienen eta txikienen arteko aldea geroa eta handiagoa izatera. Eta KPIa igotzea nahi ez dutenak, zer da nahi dutena? Etekinak handitzea, ez dago beste sekreturik. Gaur egun soldatak ez igotzea da, etekinen alde egitea. Enpresa zehatz batzuen etekinen alde egitea. Eta gizarte segurantzak erretiro aurreratua hartzeko aukera ematen die nekagarriak eta arriskutsuak diren 8 lanbideri. Emakumeak gehiengoa diren lanbide bat bera ere ez da multzo horretan sartzen. Elak, Satxek eta Labek eskatu dute sektore soziosanitarioa talde horretan sartzea. Ester Saavedra Elako Osakidetzako arduradunarekin aztertu dugu egoera eguerdi honetan. Zenolako baldintzak ematen dira sektore soziosanitario horretan erretiro aurreratua hartu ahal izateko? Azpimarratu nahi dugu, kanpaina bat abiatu degula jubilazioa aurreratzeko edo jubilazioa aurreratua eskatzeko osasungintza esparruan eta esparru soziosanitarioan, bai publikoa, bai azpikontratatutakoa, guretzako lan horiek nekagarriak dira, langilea propioa izan da eta azpikontrata batean lan eginda bebai. Eta, uste dugu oso argi dagoela lan baldintzak prekarioak diela, lan gainkarga sistematikoa dela, lana gero eta nekagarriagoa dela eta horri gehitzen zaiola langileen bataz besteko adina 50 urtetik gorakoa dela. Eta askotan gainera txandaka egiten dutela lan. Hori guztia, arazo fisikoak eta psikologikoak ekartzen ditu eta ezintasun egoerak eragiten ditu eta, bargi daukagu 60 urterekin emakume asko ezin direla egon gure bat zaintzen adibidez eta hori, horri konponbidea eman behar zaiola eta hori ekidin behar dela. Zergatik uste duzu orain arte zaiola irtenbiderik eman auzi honi? Komentatzen zen bezala, uste dugu genero ikuspegia mahai gainean jarri behar dela, gai hau jorratzen dugun einean, eta zuk esaten zen du, hainbat sektoretan edo lanbidetan jubilazio aurreratzeko aukera dagola, baina argi daukagu sektore maskulinizatuak direzela, eta, horren oinarrian dagola, emakumeok egiten dugun lanari, ematen zaion errekonozimendua gizartean, eta zaintza lanei argi daukagu ez zaiela halako baliorik ematen gizartean, eta hori dala eta momentu hontan, hainbat sektoretan hori onartzen dela, baina esan bezala emakumeok lan egiten dugun sektore bat bakarra bez ez dagoela zerrenda horretan. Hemendik aurrera zenolako bidea hartuko duzu, Esan bezala kanpaina bat abiatu dugu, gu jadanik alderdi politikoekin egin dugu bilera Madrilen, eta gure eskaera da beraien botuak baliatzea, egungo aritmetika parlamentarioa ikusita, eta eskaera bikoitza da, aurten jubilazioa 63 urterekin ahalbidetzea inolako penalizaziorik gabe, eta legegintzaldia bukatu baino lehen jubilazioa 60 urterekin penalizaziorik gabe. Eskaera da aurtengo aurrekontu legean horiek biak sartzea, eta esan bezala egungo aritmetika parlamentarioa erabiltzea, eta beraien botuak baliatzea, errealitate bat izan dadin. Lan gatazkei helduta, berriz, bihar bilduko dira Bizkaiko Metaleko sindikatuak patronalarekin lan hitzarmenaren negoziazio mailan, bada batzarraren atarian UGT, Comisiones Obreras eta Labek astebeteko grebarekin mehatxatu dute akordiorik ezean. FBMI argi eta garbi utzi, borrokan jarraituko degula, hitzarmen berri bat lortu arte.
zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzera pausorik. Hori, momentu honetan, da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Eta esan dugu dagoeneko Araban, Tubacexeko langile baten aurkako epaiketa hasi da gaur Gasteizen. 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi diote Aintzane Mendiari, 2021ko ekainean Tubacexeko elkarretaratzengatik. Agintaritzaren kontrako atentatua leporatu diote eta ertzain bati ukabilkada bularrean ematea egozten diote. Epaiketa astelehen honetan izan da eta Gasteizko epaitegien aurrean bildu dira Tubacexeko langileak eta salatutako langileen plataformako kideak ere. Aintzane Mendiari euren babesa eskaintzeko. Alde batetik, kontzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala, dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzagatik. 2021ko ekainean Tubacexeko langileak epaitegiaren aurrean bildu ziren aurreko mobilizazioetan bezala. Akusatuak sarreran eta irteeran txalotzea eta ondoren etzera edo piketera joatea zen euren asmoa. Hala ere, Ertzaintzaren brigada mugikorrak zabaldu zuen dispositiboa eta bultzaka hasi ziren. Aintzane Mendiak dioenez, 3. lerroan zegoen eta bapatean lehen lerroan ikusi zuen bere burua. Mendiak azaltzen duenez ondoren hormaren kontra atxilotuta egotea eta gorputza kolpez beterik izatea gogoratzen du. Testu inguru honetan mobilizazioan salatu dute ere egoera hau kriminalizazio estrategia bat dela, Tubacexeko greban aktiboki parte hartu zuten eta euren lanpostuak defendatzeko eskubidea erabili zutenak zapaltzeko. Bestaldetik baita ere, zentzu honetan, Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Gauzak horrela orain ikusteko dago Arabako probintzia auzitegiak aurrera eramango duen sententzia. Osakidetzak dolu perinatalaren protokoloak indartuko ditu, hala erabaki du astelehen honetan Gasteizko Parlamentuak, EAJak, EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta PSek sinatutako legez bestelako proposamena onartuta. Proposamena onartu duten taldeek azpimarratu dutenez, osasun arloko profesionalek zeregin garrantzitsua dute familiei dolu prozesuan laguntzen eta horretarako behar bezala prestatuta egon behar dute. Mediterraneoko jarduera oraingoz bertan behera uzteko eskatu dio itsasagintaritzak Aitamari erreskate ontziari. Erreskate ontziak atzeratu du bere hurrengo erreskate misioa ohar batean azaldu duenez. Castelloko itsas kapitaintzak eskatu dio urtea amaitu arte Espainiako uretan egoteko Italiako gobernu berriak migrazioaren inguruan duen jarrera hobeto ezagutu arte.
COP27 irekiera ekitaldian, datu adierazgarri bat ere plazaratu du munduko meteorologia erakundeak. Azken 8 urteak historiako beroenak izan direla. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari direla, ohartarazi du erakundeak. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte azaroaren 18 arte. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira. Itsas mailaren igoera bizkortzen ari da, munduko batez besteko temperatura igotzen, Europako glaziarren urtzak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Munduko meteorologia erakundeak emandako datuaren arabera, azken 8 urteak historiako beroenak izan dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte abian den COP27 goi bileran, Egipton. Sharm el Sheikhen izango dira azaroaren 18 bitartean. Every report shows that we are making some progress. They're equally clear that there is so much more to be done in this critical decade. Luzaroan zintzilik egon den gai bati heldu diote. Aurten lehenengoz agenda sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Kalte ordaina klima aldaketaren biktima diren garapen bidean dauden herrialdeei, klima aldaketak eragindako kalteengatik. Sameh Shoukry Egiptoko atzerrigaietarako ministroaren ustez, gai hori agendan sartzeak erakusten du elkartasun sentimendu bat badagoela klima hondamendiak jasaten dituztenekiko. Bilera honekin hitzetatik ekintzetara igaro nahi dute, negoziazio fasetik hartutako konpromisoak egi bilakatuz. Egipton 40.000 parte hartzaile baino gehiago biltza espero da, historian parte hartze gehien izango dituen goi bilera klimatikoa izango dela aurreikusita. Gutxienez 100 estatu buruk eta gobernu buruk baieztatu dute goi bilera horretan parte hartuko dutela. Besteak beste Joe Biden AEB-etako presidenteak eta Rishi Sunak erresuma batuko lehen ministro berriak. Nabarmentzeko ordea ez Txina, ez India, ez Errusiare ez direla goi bileran egongo. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Irango parlamentari gehienek heriotza zigor eskatu dute Aminiren hilketa salatzeko manifestatzen direnentzat. Irango parlamentuko 280 diputatuetatik 227 epaitegiei eskatu diete heriotza zigorra ezar dezatela Mahsa Aminiren hilketa salatzeko. Nafarroako Ager eremuan, mugatua da euskararen ezagutza eta erabilera izan ere, euskararen iragan iluna ezagutzen dugu, baina gaur egun oraindik ere inposatutako mugak ditu hizkuntzak Nafarroako lurraldean. Euskararen zonifikazioaren legea horren adibide da. Euskaraz ikastea eskubidea da Nafarroan, hala ere tuterako edo elizondoko umeek ez dituzte baldintza berdinak bete behar euskaraz D eredu publikoan ikasi ahal izateko. Hortaz, kalera atera gara zonifikazioaren inguruan jendeak duen iritzia ezagutzera. No, pentsatu ere gainera. Nafarran ez da, lehenago elizondo ditzen eskuari mintzatzen. Lehenago, horre jarri dire fanatikoak eskuarekin. Ni konprenitzot kultura ikontzia denako, baina fanatikoak izatea beste gozbetonetako, ja. Sin sentido bat erraten dena, ez da ulertzen, ez? Nik uste dut euskararekiko alako, ez dakit, gorroto bat edo izan barra dela hor funtxean, nik ez dut ulertzen Nafarroa batean adibidez, ume batek Miranda de Argan aukerez izatea euskaraz ikasteko. Gurasoek baldin badute, nik uste dut eskubide hori bermatu bartzaiela.
edo tuteran izan, edo hemen beran izan, edo Elizondon izan, ez? Eskubideak ukatzearena ez dut ulertzen. Nafarroa baten, non euskara gure hizkuntza den, bereizgarri bat, ohore bat, edo ez dakit, orgullorako zerbait izan behar dena, eta eskubide bat izan beharko litzatekeena, hola baztertua izatea, ez? Azkenean ikuste dut hor, politikoki kudeatzen den zerbait dela, ez dela errespetuz tratatzen euskera behar den bezala, eta gero hor hartzen diren erabakiak askotan edozein lanpostuaren eskaintzetan ez baloratzearena, nik uste ja ez bakarrik dela alde batera uztea, ez? Nolabait ere mespretxuz tratatzea bezala dela, ez? Da horrek, amorroa sortzen dit. Ni euskalduna naiz, etxetik beti euskaraz mintzatu gara, eta gu privilegio hori jaso dugu, ze privilegio bezala hartzen dut bertzizkuntza jakitea. Eta bertzei nahita izan, naiz eta hori nahi izan, ez aukerarik ematea ere, borroka bat sortzea hortik, pena handia ematen dit eta tristura. Baina zoritxarrez hau da daukagun gobernua, hau edia gure politikariek orain erabakitzen dutena, eta hori pairatu barra dugu. Espero dut alde hortatik, igual mendien etorkizuna ez bezala, hontan aurrera pausuak ematea eta etorkizun politago bat izatea euskarak Nafarroan. Irrestasun gehiago eman behartzela, hemen euskera, hemen behinpin euskera haunitz solasten da, eta behartutela, ez dakit nola erran, laguntza gehiago edo jendeari aukera gehiago eman euskeraz hitz egiteko, ikasteko eta solasteko alden leku gehienetan. Anomalia bada, baina ulerkorra egungo politikariek oraindik ere hizkuntza ikusten dutelako eraso bat bezala. Orduan izugarria da, ulertezina da, eta bakarrikan ulertu leike hemengo politikaren arabera. Ziur naiz, atzerrian hau ulergaitza izango litzatekela eskualde berdineko, lurralde berdineko hiritarrek eskubide ezberdinak izatea. Hori nik usteet beste inun pasatu ez leiken gauza bat izango litzatekela. Ez bada, politika honen arabera ikusi. Nafarroako Ager eremuko herri guztiak elkartzeko ahalegina egin dute asteburu honetan. Azkoienen izan ere, agerraldia ekimenaren helburu nagusiak Ager eremuan euskararen ezagutza eta erabilera zabaltzea eta euskal zaletasuna piztea dira. Horretarako, lehenbiziko agertopaketak burutu dituzte asteburu honetan. Ekimen hau hobeto ezagutzeko, pantailaren bestaldean daukagu Peru Aranburu herrigorako kidea. Gabon, Peru. Kaixo, Peru? Bai, Gabon, ez dut entzuten ezer, sentitzen dut. Uste dut Peruk ez gaituela ondo entzuten? Gabon, Peru? Ez, ematen du ez digula ondo entzuten momentu honetan, beraz aurrera jarraituko dugu. Balioa gara izeneko argazki erakusketa ibiltaria inauguratu du Bilboko udalak. Erakusketa 17 irudik osatzen dute eta bakoitzak gainera
balio bat irudikatzen du, protagonistak udalerriko pertsona anonimoak direlarik, ikusi. Balioak gara izeneko argazki erakusketa inauguratu da Bilboko Arriaga plazan. 17 irudiz osatutako erakusketa ez da bertan zoilik ikusgarri egongo. Datozen hilabeteetan Bilboko plazetan eta kaleetan kokatuta egongo baita. Bueno, balioa gara. Argazki erakusketa honetan gaude, gaur inauguratzen dugu erakusketa hau eta abenduaren 28 arte egongo da Bilboko kaleetan. Izango da erakusketa ibiltaria eta aire zabalekoa baita ere. Balioak gara argazki erakusketa ibiltarian argazki bakoitzak balio bat irudikatzen du, eta guztietan protagonistak udalerriko pertsona anonimoak dira. Bueno, zer egin nahi dugu? Nahi duguna da balioak kalera ataratzea eta Bilboko balioen agiriari ikusgarritasuna ematea. Eta egin nahi dugu hori era atraktiboagoa, erakargarriagoa, baita ere artistikoagoa eta hurbilagoa. Eta horrexetarako ipini dugu aurpegia. Balio bakoitzari aurpegia ipini diogu. Eta aurpegi horiek pertsona ezezagunen aurpegiak dira. Horrek esan nahi du denok izan gaitezke pertsona horiek eta gure ekintzekin, gure jarrerarekin guk erabakitzen dugu ze balioak eduki nahi ditugun geure bizitzan. Ekintza hau Bilboko balioen hiria proiektuko bide horrian dago. Parte hartze bidezko ekimen bat da Bilboko udalak sustatua, baina hasieratik herritarren elkarlanarekin eraikia eta garatua. Esparru publikoan izatea. Zein da geure helburua? Alba dugu denbora apur bat eduki argazki baten aurrean gelditzeko, hausnarketa txiki bat eitzeko eta azkenean erabakitzeko zeintzuk izan zein baloreak eduki nahi ditugun geure bizitzan. Ziur gaude Bilboko udaletzean, konbentzituta gaude, geure gizartea balioetan oinarritzen bada, geure balioak, geure sustraiak badira, gizarte hobea izango gara, gizarte inklusiboagoa izango garela. Munduan zehar ematen diren giza eskubideen urraketak ikustarazten dituen ariak zinemaldiaren baitan, Afrikaren inguruko eguna landuko dute ostegun honetan. Urraketen aurrean antolatutako erresistentziei leku eginez, Indestructibles dokumentala proiektatuko dute Hernanin, Kulturarteko plaza feministan ikusi. Munduan zehar ematen diren giza eskubideen urraketak ikusarazten dituen ariak zinemaldiaren baitan Afrikaren inguruko eguna landuko dute ostegun honetan. Urraketen aurrean antolatutako erresistentziei leku eginez, Indestructibles dokumentala proiektatuko dute Hernanin Kulturarteko plaza feministan. Dokumentalean Xabier Aldekoa eta Alfons Rodriguez zuzendariek Afrikako gaztei buruzko bestelako begira bat islatzen dute. Hain justu filmak aurren bost histori kontatzen ditu, Afrikaren erronken eta lorpenen isla gisa. Behin filma amaitzean bi zuzendariekin egoteko aukera izango da gaia sakontzeko. Ariak erresistentzia historioen zinemaldirako sarrera doakoa da, beraz animatu eta bertaratu. Kaixo, gaur Zangotza bisitatuko dugu. Bazatozte gurekin, guazen! Zangotza, Aragoi ibaiaren ibarrean dago, Leire eta Peña mendilerroetatik gertu. Zangotzerria eskualdeko hiriburua da. Gainera, Nafarroako erresumarentzat defentsa eta estrategia handiko tokia izan zen. Itxasoak aztua du zure izena,
batetik Gihaizetara Euskara elkartean zaudete, bai? Baina Amaia zure aikako ardura esan dezagun, ezta? Bai, hori da, bai. Hemen orain toeko denda daukazu, dena ekologikoa daukazu, bertakoa... Sonia! Kaixo! Zangotzako zinegotzia! Bai, eta baita zangotzako argazkilaria! Bai, ere bai! Ongi gaude hemen, argiztapen aldeetik eta ongi gaude! Bai, primeran. Aterako gara superguapas. Marta eta Saila eta Marta, ikastolan gaude, zuek ikasleak etzarete. Ze harreman daukazue ikastolarekin? Gabon berriro, bueltan gara eta esan bezala agertopaketak ospatu dira asteburu honetan. Honi buruz sakonago hitz egiteko pantailaren bestaldean daukagu Peru Aranburu. Saiatuko gara orain zurekin hitz egiten, Herrigorako kidea, Gabon? Gabon. Kaixo, orain entzuten zaitugu primeran. Peru azaldu, zer da Herrigora eta zergatik sortu da? Herrigora orain dela 9 urte sortu zen, eta elikadura burujabetza euskera eta auzolana bultzatzeko herri ekimen bat da. Ager zonaldea deitzen dugu Nafarroa erdi eta hegoaldeko errealitate horri erantzun internazional bat emateko ekimen bat eta sari gara egiten. Guzti honen baitan nola sortzen da orduan agerraldia? Agerraldia, bide horretan zehar urtero honetan egiten dien kanpainetan ekarpen ekonomiko bat izoltzen alde horretara euskerako egitasmoak bultzatzeko eta hasieratik bertako ikastola, euskaltegi eta D-ereduak bultzatzeko bideratzen bazen dirua, bai ikusten zen beharra hortik arantzago ere euskarari euspo berri bat emateko eta zonalde horretan euskaltzaleen mugimendua saretzen hasteko. Eta horri agerraldi zena jarri zitzaion orain dela 3 urte eta ekimen praktikoak antolatzen hasi ginen udazkenetako kanpaina horrek bideratzen duen ekarpen ekonomiaren bidez batez ere. Esan dugu ager topaketak pasaden asteburuan egin zirela. Zer nolako balorazioa egiten duzue? Gu egia esan da oso unkituta sentitu ginen askoienen. Batez ezeko ekimenean, goizetik eguardira arte 120 bat euskaltzale elkartu ginen. Geografikoki eremu guztiko ordezkariak egon zirela esan dezakegu eta bakarrezagut ematen du konexioarekin arazoak ditugula. Kaixo, Peru, entzuten gaituzu? Orain bai, momentu baten moztu da, baina orain bai berri entzuten dizuet. Primeran, balorazioarekin geunden, zer nolakoa izan da, zuen ustez? Bai, esaten ari nintzen, guretzako unkigarria batez ere goizean, 120 bat euskaltzale elkartzea, goizoko hausnarketa eta elkarza saioetarako, eta geografia oso harrapatu zuela herri desberdinetako ordezkarien bidez, eta lagutzen hasi ginela, eta hasi ginela aurrera begira, euskararen normalkuntzari begira, bai bakoitza bere herrian, eta bai zonalde oso aintzat hartuta egin daitezkeen gauzak, edo diren beharrak zeintzuk diren eman komunean jartzen. Eta zer nolako kanpainak egingo dituzue urte honetan baitan edo hemendik aurrera?
Zeo zer da badaukazue buruan jada? Bueno, hori egia esan da, asko daude, eta harko duguna da, denekin puzle eraginkor bat osatzea. Baina argi dagoena da, beharra badagoela euskaltzaleek bakoitza bere ingurunean egiten duen lan aparte, denak batera aritzeko eta horrelako egitak eta horrelako momentuak sortzeko. Eta gero ekimen bat azkenengo 2 urteetan errotu dira eta izaera iraunkorra hartzen ari dira. Herritatik gora egiten diren erekak. Horde euskera planak aurre ematen ari garena dagoeneko 12 ekoiztetxetan eta 2023tik aurrera 23 edo izaiena, herrigorarekin lan egiten duten ekoizletan egongo euskera plan bat, hor daude kale izendegiak euskeraz jartzeko eta kaleetako plera jartzeko ekimenak, hor daude azaltzen diren urteroko euskera egunak, badaude interes bere badago eta gogo berezia kooperatiboki ere hau dena bilduko duen proiekturen bat sortzeko, horretarako bitartekoak eta hainbeste herri eta hainbeste herrikartzen direnean, sortzen ari diren, mila eramateko. Primeran, Peru, mila esker gurekin egoteagatik eta ongi izan. Bale, zuei. Aurrera jarraituko dugu izan ere, Jokoteknia bideojokoen 5. edizioa azaroaren 12an ospatuko da Harrobi ikastolan. Jokoteknia bideojokoen 5. edizioa azaroaren 12an ospatuko da Harrobia ikastolan. Bizkaiko Foru Aldundiko Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean antolatu dute jardunaldia. Bideo jokoak euskaraz sortu eta konsumitzeko borondatea izango geunke eta horixe izango litzateke edatu nahiko geunkena. Edizio honetan Euskadiko bideo jokoen industria jarriko dute erdigunean gainera. Guzti honen atzean bideojokoak egun kultura produktu bezala konsidetzen hasi diren honetan industria bat daukia atzetik, hori ere ezin dugu ahaztu. Horrentzako espazioa zabaltzea, hausnarketarako aukera emotea eta sortu daitekezen sinergiei bide emotea. Bideojokoen industria egongo da erdigunean eta horretarako gainera askotariko gonbidatuak egongo dira. Goizez hainbat hitzaldi egingo dira besteak beste, Ibai Aizpurua bideojoko garatzaileak zer den game bat azalduko du. Eta Ainize Amestoi soinu eta musika sortzaileak bideojokoetako soinu sorkuntzari buruzko aurkezpen bat egingo du. Arratzaldean berriz euskarazko bideojokoak probatzeko aukera egongo da. Aurten gainera jardunaldiak Harrobia ikastolan izango dira. Bideojokoak, sormen industria, kirol lehiaketa eta marketina Harrobia ikastolaren DNA-aren daude eta horrezegatik jarduera honetan parte hartuko dugu. Aurrekoetan ez bezala, aurten ez dutela emakume aditurik hizlari bezala izango deitoratu dute antolatzaileek. Berdintasunen aldeko deialdiz egiteko. Saiatu garen arren, zoritxarrez urte honetako Jokoteknia ezin dugu emakume euskalduna diturik topeu. Eta gure txat oso garrantzitsu den arlo bat izen da, bideojokuetan profesionalaki aritzen diren emakume euskaldunak gugaz harremanetan jartzera gonbidatu nahi duguz. Urrengo jardunaldizetan parte hartzeko deialdiz egin ez. Bada, Jokotekniako 5. jardunaldietan egun osoko egitaragoa prestatu dute ikasle, zale eta garatzaileak kontaktuan jartzeko aukera emango duenak. Eta kiroletan Altuna 3. Elordi kanporatu du eta 7. finala jokatuko du jarraian. Partida zoragarria egin zuen atzo Amezketarrak eta ez zion aukerarik eman Elordiri. Ezkurdiaren aurka jokatuko du finala. Eta albiste honekin heldu garan albistegiaren bukaerara. Gogoratu, guztiak eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte.